Can't you see? And behind everybody there's a story. This is a world to welcome you. Leave the music, leave the culture, go with the flow. Musika du bizitza. Eskerrak ematea musika eskolari eta eskerrak ematea Donostia 2016 barruan ekimen hau antolatu dutenei azken baten ordizi munduan jartzeko aukera ematen digulako, ez? Esaten dute kulturak eta batipat nik hor musikarekiko badaukatalako sensibilitasun berezi bat, benetan persona hobeak egiten laguntzen digula. Eta hori nik uste arrastori azpimarratu egin behar dela, ezta? Egiten dan guztia, benetan pertsona herritar hobeak egiteko da. 2016an Donostian izango da Europako kultur hiriburua, baina horretan proiektu batzuk daudela eta bat izango da musika eskolen jaialdia. Eta musika eskolen jaialdi honetan ez da bakarrik Donostiako musika eskola, baiz eta izango da Euskal Herriko musika eskola guztiak. Eta horretikan konbidea egin genuen musika eskola guztiei eta guretzako atal oso importantea da proiektu honetan, da partaidetza, ikasleen partaidetza, musikan partaidetza, afekzionatuen partaidetza, eta nahi dugu Bilbotik Baionara, Iruñetik pasatuta, nolabait, Euskal Herria guztian, partaidetza eta jaialdia ez bakarrik Donostian izatea, baiz eta toki guztietan. Ordizia izango da mikrosede bat, nun etorriko dira egun batean eta bestian 300-400 europear talde ezberdina, Europako guztitako, lurralde guztitako ikasleak eta musikak etorriko dira, eta nolabait ez dira etorriko haien musika egiteko, baiz eta izango dira haiek etorriko dira Ordiziako jendearekin partaidetzeko eta Ordiziako taldeekin, musika eskolako abesbatzekin eta partaidetza egiteko eta dena batera, nolabait, abestia esaten da bezala, bizitza, musikatu, bizitza eta hori egiteko zen zenegotxeak esan duen bezala, musika oso importantea da gure bizitzan. Zuei.